Birziklatzeak ez du zentzurik, ondoren dena kamioietan edo sailkatze plantan nahasten dute. Baina zer diozu? Hasteko, hainbat kamioi mota daude eta bakoitzak edukiontzi mota bat jasotzen du. Bilketa desberdinak dira. Gainera, aurrerago nahastea ezinezkoa da. Kamioi bakoitzak norako ezberdina duelako. Papera, paper fabrikara doa. Beira, beira fabrikara. Ontzien kasuan, sailkatze plantara eramaten dira eta han 3 mota bereizten dira. Latak, brikak eta plastikoak. Ondoren, bakoitza bere birziklatze zentrora eramateko. Organikoaren edukiontziak biltzen dituzten kamioiekin jarraituko dugu. Kasu honetan, aprobetxamendu eta konpostaje plantara eramaten dituzte. Eta azkenik, gainerakoen edukiontziak eratzen zaizkigu. Eta hauek bai, hondakinak zabortegira eramaten dituzte. Ikusten duzun bezala, dena aprobetxatzen da. Iruñean eta eskualdean adibidez, tratamendu zentro bat dago, Gongoran. Eta bertan, 3 ontzi motak sailkatzeko instalazioa, eta azkenik, birziklatu ezin dena uzten den zabortegia dago. Ez zaituzte ikastetxeko txangoetara eraman? Birziklatzeak zentzua du. Gero ez dute dena nahasten, kamioi bakoitzak hondakin mota bat jaso eta bere bidea egiten du. Amai dezagun iraganeko mitoekin. Etorkizunean pentsatzen hasi gara.